prestatzaileen prestakuntza ikastarora. Itziarrek alde naiz eta ondoren ikastaro honen nondik norakoak azalduko dizkizuet. Lehenik eta behin, aipatu nahi dizuet, Salamankako Unibertsitatean pedagogian doktore tesia burutu nuela eta 2000 urtean doktorego aparteko saria lortu nuen ere. Gaur egun Euskal Herriko Unibertsitateko didaktika eta eskola antolakuntza sailean irakasle agregatua naiz eta pedagogia graduan derrigorrezko bigarren hezkuntzako eta batxilergoko masterrean eta halaber gizarte eta hezkuntzako eremuen ikerketa masterrean irakaslea naiz. Baita ere ikasgura ikerketa taldeko kidea naiz eta ikerketa fokua unibertsitate komunitatean zehazten da. Bereziki unibertsitateko irakasleen prestakuntza prozesuen diseinuan, garapenean eta ebaluazioan, ikaskuntzarako testuinguru berritzaileen eraikuntzan, unibertsitateko ikasleen konpetentzien garapenaren analisian eta inpaktuan, ikasleen burujabetzan eta unibertsitateko bizi kalitatean, besteak beste. Prestatzaileen prestakuntzak gaur egun irtera profesional anitzak eskaintzen duen aukera bat da. Gizakiek besteei irakasteko bokazioa sentitzen du, baina nahia eta borondatea ezan nahikoa izaten eginkizun hau egoki jorratzeko. Besteetan, profesional ugariek behar izaten dute haien taldekidei gai ezberdinetan formazioa ematea, eta ez dute beti ere hori nola egin asmatzen. Argi izan behar duguna zera da, prestatzaileen prestakuntzaren helburua langile ororen etengabeko formazioa lortzea dela. Non, langile hitza erabiltzerakoan bi testuinguru zabaletan kokatu liteke. Bata, hezkuntza formaleko arloa eta bestea ez formalekoa. Lehenengoari helduta, prestatzailea irakasle kontzeptuaren sinonimoa bezala ulertu ezkero, prestatzaileen prestakuntza irakasleen formazioaren arlo zabalera hedatuko litzateke. Hortaz, irakasleen hasierako prestakuntzako arduradunez hitz egingo genuke. Adibidez, praktiketako tutoreak, irakasle mentoreak eta bar, non gainbegiraketa eta aholkularitza lanetan dihardute. Bestetan, irakasleen prestakuntzaren planifikazioaz, garapenaz eta ebaluazioaz arduratzen diren profesionalek ere prestatzaileen prestakuntza barruan sartu behar ditugu, esaterako, gurean berritzegunetan dabiltzan profesionalak. Bigarren testuinguruari eutsiz, prestatzaileen prestakuntzan hezkuntza ez formaleko esparruan kokatzen ditugun hainbat figura ezberdin litezke. Mentoreak, instruktoreak, tailerretako arduradunak, enpresetan eta erakunde orotan gero eta arrakasta handiago du beraien langileen formazioak, merkatuak eta gizarteak ezartzen dituen erronka berriei aurre egiteko. Beraz, prestatzaileen prestakuntza testuinguru bezala nahasia izan arren ikastaro honek oinarrizko eta beharrezko ezagutza teoriko praktikoak eskaintzen ditu. Beraz, ikastaro honek duen helburua prestakuntza proposamen egokiak jasangarriak eta iraunkorrak diseinatzen ikastea da. Horretarako, ikastaroan zehar arreta ipintzen da bai diseinua eraikitzeko aukeratu den eremuari, testuinguruaren azterketari, behar formatiboak antzemateko prozesuari eta diseinu formatibo osatzen dituzten oinarrizko kurrikulum elementuei. Halaber, estrategi eta teknika didaktikoa garatuko dira kalitatezko hezkuntza bat proposatu ahal izateko. Zein hezkuntzako testuinguru formaletan, eskoletan, institutuetan, unibertsitatean, zein ez formaletan ere, enpresetan, erakundetan, zerbitzuetan. Ikastaro hau hezkuntza testuinguru formaletan eta ez formaletan lanean dabiltzan edo egongo diren prestatzaile horientzako aproposa da. Hala ere, ikastaro hau egoki egin ahal izateko didaktika orokorra ikasgaiko eta hezkuntzaren diseinua eta berrikuntza ikasgaiko aurre ezagutzak behar dira. Hortaz, hezkuntzako sare terminologikoa, bereziki didaktikoa, ezagutu eta egoki aplikatu behar da. Eta halaber, hezkuntza testuinguruetako berezitasunak ezagutu behar dira ere. Ikastaro hau eginez, garatuko diren gaitasunak honako hauek dira. Profesionalentzat prestakuntza proposamenak diseinatzea, esku hartzeko testuinguruei egokituak,
Prestakuntzako eta metodologiako hainbat estrategia erabiltzea, hezkuntza eragileen artean esku hartzeko, eta erabaki komunak hartzeko errazten duten esku hartze pedagogikoen proposamenak oinarritzea eta arrazoitzea ere bai. Gaitegiari dagokionez, ikastaroak 4 gai barneratzen ditu. Lehenengo gaia prestakuntza proposamenak eratzeko ereduak du izenburua eta bertan proposamen formatiboak eratzeko ikuspegi teknikoa, praktikoa eta kritikoa aztertzen dira eta bakoitzak dituen inplikazioak. Bigarrengo gaia prestakuntza beharren azterketa eta antzematea du izenburua eta bertan testuinguruak aztertzeko elementu gakoa jorratzen dira. Esaterako, antolakuntzaren kultura eta klima eta prestakuntzan parte hartuko duten pertsonen azterketa sakona. Bestetik, bigarren gai honekin jarraituz prestakuntza beharren azterketan eta antzematean sakontzen da. Esaterako, behar mota ezberdinak identifikatu, informazio iturriak aztertu, ebaluatzeko tresnak azaldu eta beharren mailaketarako eta aukeraketarako irizpideak jorratu. Hirugarren gaia prestakuntza proposamenak eratzeko oinarrizko kurrikulum elementuen diseinua du izenburua. Eta bertan, proposamen formatiboak eratzeko kontuan izan behar diren gakoak lantzen dira. Esaterako, gaitasunak, edukiak, prestakuntza modalitateak, estrategia eta teknika didaktikoak, eta baita ere ildo honetatik jarraituz, erreparatu behar da zeintzuk izango diren prestakuntza proposamen horretan presente egongo diren bitartekarien eta euskarrien aukeraketa, eta erabilera, eszenatoki fisikoaren antolakuntza eta prestakuntza proposamena osotara eta bertako elementu bakoitza nola, noiz, zerekin eta zertarako ebaluatuko den landuko da ere bai. Laugarrengo gaia prestakuntza proposamenen balorazioa du izenburua eta bertan proposamen formatiboak baloratzeko irizpide orokorren lanketa egiten da. Eta balorazio txostenak nola idatzi eta aurkeztu jorratzen da ere. Bai txostenaren alderdi formalak, baita edukizkoak ere kontuan izango dira noski. Metodologiari dagokionez, ikastaro honek lan autonomoa eta independiente eskatzen du. Hortaz, ikaslea ikaskuntza prozesuaren pertsonaia nagusi bihurtzen da. Ikasleak paper aktibo hartu behar du non erantzunen aurkikuntza ardatza bihurtzen da. Ideia hau abiapuntu izan da, ikastaro honetan estrategi metodologiko ezberdinak nahasten dira. Esaterako, kasu errealen lanketa gidatua, ariketa kontzeptualen eraikuntza, hausnartzera bidaltzen dituzten irakurgaiak eta bar. Beraz, praktikak berezko testuinguruetatik hurbil daude non ikasleak rol aktiboz eta profesionalez jantzi behar du bere burua ariketa guzti hauei aurre egiteko. Guzti honetara ere, ikastarok ikasteko material teorikoak errazten ditu. Hala ere, kontuan ikastaro honetan bereziki garrantzia daukala kasuaren metodoaren lanketa. Honetatik abiatuta, eduki teoriko eta praktikoak lantzen dira. Azkenik ebaluazioari dagokionez, ikaslearen lan autonomo eta independiente honek ikaskuntza prozesua gidatzeko autoebaluaziorako tresnak eskatzen ditu. Hortaz, eta taulan ikusi daiteken bezala, 14 zeregin praktikoek osatzen dute ikaslearen ikaskuntza prozesua markatzen dituzten mugarriak. Eta bide batez, hauexek dira ikasleak autoebaluatzeko erabiliko dituen tresnak. Azkenik ere, ikasleak ikastaroa amaitzerakoan test bat eskura dauka eduki teoriko praktikoen errepasoa egiteko. Besterik gabe, animatu zaitezte prestatzaileen prestakuntza ikastaroa egitera eta mila esker.